Nola ote dauzka eskuak, harria bosgarrenak, Xabier Orbegozok! Arratsaldeon. Txiki eta ezka. Bai. Ea, kutsi. Wow. Bai. Ja. Ostras. Hau dardaizua gainera, ez? Bai, oandik anortzeok, zazta oandik ematezkik, zazta harrak. Bai, Bai. Bine ematenik. Bai. Tratu txarra hartuko zenuen, ez? Gehitxo, atzo gortan. Bai. Etorri... Oidek. Xabier Orbegozo, harria bosgarrena. Damutu zaizu, atzoko apustu hori hartu izana? Bai, atzo burutik gauza asko pasazidezkitenan euren gainien hola, Atzo azkeneko 6 euratan ikeragarri sufritu nin. Atzo berriz plaza pixkaten jutuko pixkaten aldintzezka, bai. Bai, atzo amaieran hori esan zenuen. Ja, plaza gutxi egingo zenituela. Gaur gauza bera pentsatzen duzu? Bai, oandik atzoko imagenak buruntzezkat eta kosta etzetuk hor borratzen eta bai, oandikan atzoko mina bai atzaparretan da bai barruan hortzezkat eta... Irudiak ikusten dituzunean, hotzikara sentituko duzu, ez? Bai, aizkoia bere karrakin bagarrik botatze ikustek ez diotela indarrik ematen, Bai. Ja, minbera eta atzaparrak eta, bueno... Hasieratik izan nuen hori horrela? Ez, hasieratik pelotari bat bazea kuadriakoa pelotan ibiliteko eta jarri nizkian espatrapuak pelotarikoan jartzetuen bezala, zinta batekin da bar, baino segituan muitu zizazkiten eta ia hirugarren gauri antzematu nien, hau etzea gondo. Hau gezki bukabarazekak, zatikan eta gero guante klase bati non egindako zea batzuk nien, hemen erdin zulu egin da eta bar, baino... Ja, erakutsi. Ja. Puskatez izaten lekutan, zea nien. Bai, zarrata erretena eginda. Baina azkenian, eta gero probatu nizkien baita mila eta pomada, zea etxien puskate bat zizezki entrenamentutan eta ezin izen atzo. Emate iguain galduta aitziki bila nabilera, baina behak irabazi zin, da aizkora bagarrik ez bai da fisikamente motorra bezala jutia. Fisikamente ikarri potente jundin baina bazte gor detaile txikiak handiak, atzaparrak ez bada, etzo irazte apustu behik. Da guantekin da gutxio, guantek dituk estorbo bat azkenian eta beha izen duen txapel duna. Baina aldez aurretik ezitzen konturatu entrenamentuetan eta ezingo diate, edo esku hauek... Gero eunien bertan tensio gehiago izaten deke aizkora nahi izela, eta beti eunien gehiago txikitzituk atzaparrak itxien baino. 10 urtez, aizkoran eta plaza mentzat ezagu ikusi? Ez. Guantala bile eta apustua jokatu nein, hogekan ardiko baita 8 kilometro korrika. Eta orduan lanian aizkoan lan txikillo gogoan, eta orduan txikizu idazkite, baina gero korrikakin eta barre pixkate itxuratu nahi, baina atzoko hortan kriston amantzeuk igeldo harrak. Haze pasa hartuko guen, ez? Jendea harrituta zeuan, irte gintzenean eta guantekin, eskunarro egin ikusi induenean, santzite. Bate baina santzuten, hauze... Bai, pentsatzen din, lan hau egitea nola guantekin, da guantei gabe hobetu izango altzan, da eta galdera asko zeudekor, baina pasazana pasauan eta alperre gaitzik egitatzea, arek irazi izin, da hau konbate bat izaten dek, eta konbate hortan beha izen duen txapeldun, da zorion nahi eman beste egitzeok. Sasoian mutila, ez? Hoxe mai sasoian beti izautu inik. Baina ere oso sasoian joan nintzen, oso entrenatua eta... Ni motorrik garriak ginen jundau, nik fisikamente gaur gaina nau sentitzen, atzo inditun lanak inda eoteko zeakin, atzo paliza, gorputzai nitxuen eman beste zan atzaparragatik nitxuen esprimitu. Bueno, nahi beti antzo egago zategoain, ze baliz baleo eta horiek anai egitu, baina gu galdu atzo. Gu galdu atzo. Lanare asko guan, amabi enbor. Eta euk gainera, enbor oso gogorrak aukeratu dituen. I gogorrekin hasi nintzen, eta Tauxemari berriz goxoxiagoak edo, esan baliteke, amantzizkian, eta bera haiekin hasi guan. Eur gogorrakin nola
motorrez ondo neon, pentsatze ginen fisikamente botako genula, edade gehiago zegan, Josemaik, eta zera, baino, azkenian fisikamente ez ginen bota eta geu ere ginen beste faktore bateatik. Hau ofizio badek azkenian aizkoia deportia de, baino ofizio bihurtzen dek, edade askon zeratik egiten den mindegiak bere edadekin asko itezin aizkoan, da olasa hastike aizkoan asko ikisidik, baina azkeneko urtetan da, kortetan da espaltxikin juten dek, eta arotza bihurtu dek, baina abildadia fisikoa juntza jonean, baina fisikoa abildadia bazak gauan di, baina lehengua, baina eurra baitzen dik, txukun da ondo, eta, bueno, txapeldu handi badek, eta, a ber, bueltan... Ez aluen momentu bakar batean ustea pentsatu, tira, ire zintasun guztiekin eta lanak amaitu egin dituen. Bai, ez din, kosta ala kosta buka beraz ezen lanak, baita esku bat egin buka erban diture, jendiak sarrera zauzatik ordaindu zin, eta hemen netzako lana bukatzia gauza importantia guan atzoko hortan. Jende asko elkartu guan, Bai, entrada jendiai esan beratzeok, eskerrak eman beratzeok, plaza berriz erantzuntzulako, eta... 1.500 bat, eta 35 euro ordainduta. Bai, entrada arabilduan, bai. Jendiak oain ikusten dek, afizioa izkoako, gala. Ola Sagaztik, ze santzian, bukautakoan? Ola Sagaztik gizon portatu guanekin, eskuta zaparagatik eta zeinuan, eta zea, eta, bueno, hoxe, santzina zaparra hori egin ez nula gutxi egin, lana bukatziare, eta zea, eta, bueno, gizon portatu guan, bai. Jose Maria Ola Sagazti. Arratsaldeon. Bai, berri. Eta zorionak. Bai, eskerrik asko. Ze moduz, ospatu alduk? Bueno, atzo ospatu nun. Bueno, beti bezala, azkai llegaldu irazti, beti guitetan dik, eta, bueno, atzo ospatu genuen, da garre hemen jarrikaldi honetan nago, restaurante Ramonen itxian, da hemen txaiera bazkatzen. Beraz, kompainia honean, toki honean, eta otordu eginez gainera. Atzokoan nola gorotzen du, Jose Mari, hasieran urduri xamar, behar bada, ireen borrekin hasi nintzen, gero erdi parean edo, larritasun puntu bat edo, eta gero lasai. Bueno, bai, gauzak aurre atatzen garratien lasai izaten da, eta. Baina, ni honek erdilanetan apuru garra pasan ditun, Eta Xabierrek erdilanak izitun oso ondo, garbizan bizitun, lau bat egur bosteak izitun, be markan ebak izitun, eurrek eman beharrazian, eta oso ondoak izitun, eta nik bintzat antxe eusten alein esaiatu nintzen da, antxe salbatu nintzen. Xabierren aberilla pasarte bitartian, Xabierren aberilla pasarte aurrian, bueno, ja pentsatu nuan nedia zala postua, eta guzten nuen Xabierren ziren izala zaparratetik eta guainkia eginda, Ogiten da, nehonek, garbizan edo supritu dituen, gizuen horregen movimentu buru eta zizken gauzak nola izan, ze supritzen izan da, no? Ez ziola gauzoni ite petxatzen nun, eta ordu nehon ere, gizupetik arrotza iten da, persona errexoa iten da eskoran. Ja, Xabier guantekin, eskunarroekin ikusi zenuen, ze pentsatu zenuen? Pentsatzen nuen, supritzen izan da, Eno pentsatzen, bosa horiek hola xatatzen dira baino, eno pentsatzen baino ikusten nun supritzen aizala, eta guaintiak nik izan probatu baino zet iruditzen, ona izango egin nik guaintiekin hola askoran aitzeko. Zante jortan aitzeko zet iruditzen. Ja, beste kirol batzuetan eta, tira, ja ohituta gaude ez, ohitu gara, eskunarruak edo bat edo beste. Bai, harri jasotzen da, pelotan da, takuak eta jarrita, modatzen da, baina eskoran espalatrapuak traba handik izten du, Espalatrapu txiki batek jarritare, traba handik izten du, eta zet iruditzen, haitu zela oso gozo, neko sofrituzun, netzako. Ja, zuke estrategia aldetik, zeuren borrak moztu zenituen aurrena, ez? Bai. Egurrak izautzen dituen moztu nituen, handertzen izan aurrera, garbizan berbela da baino, beno, lana ne aldetik pixka gehiago atezion iruditzen zian, eta ne lana dominatu nituen garratian, gepere lana erdira lana junitzanean, antxe pentsatzen nuen aurrien izala, eta beno, ordu txapostu nintzen nire. Ja.
Xabier ezagite, Jose Mairi zerbait esan nahi diozun, hemen airean zaudete, biok zuzenean. Ez, Jose Mairi, nik kontraio on baten kontra galdu denuan da, hemen ez da, baina emate baitziki bilan abila, atzaparrak eta bila eta zea, baina atzaparrak sartzen die kirol honen barruan, da beha gehiago izen zanatzoko denean, da gehiago ez da buelta emateik, egun den batean kasu buelta emango eta nik irazeko jo, baina atzo behintzat Jose Mairi, baina hobi izen zan da, hor ez da, gehiago zei, atzaparrak o gerriko tirazua, o zea, o bestia, baina kirolean barrun sartzen da, hoi joku idana eta be gehiago izen zan, esatea fisikamente hobeto nola, fisikamente hobeto eotial perriek, atzaparrak ezki baldimazkak, eta azkenian, hoxe da, azkenian, ez? Beha gehiago izen zan atzua eskolari bezala, eta zorion da hemen besteik ez, nik, Jose Mairi, bai. Jose Mairi, zuk zerbait esateko, Xabierri? Bueno, Xabier, askole handi bat dela, eta poz hartuko dugula, 6 aurrean mintzatu handik enfrentamentu askori imango jola, eta nahi gustatuko zigara deportista bezala 6 aurrean. Aizu, Jose Mairi, eta beste kontu bat, ni batean da bestean entzuten ari naiz, atzo galdu izan bazenu aurki Jon Irazuren kontra, aprilaren 27an jokatu beruzun apustua, bertan bera utziko zenuela? Bueno, bertan utziko nula, ez zaten nuen, behar nahiko gauzak itxustik egin ditu horren, garbi zama, hori Xabier Izani Jon Irazen ez ziala jokatuko, eta behar pentsatuko zulo ez zein da, nik hoi handi hartuta, nago horrez, garbi zama izu, apustu izaten da serikua, horre botatzen 1.000 euro, 2.000 euro botatzen gara edian, apustu izaten da serikua, galdu irazi, guan arte euskaldun jokuan hori izaten da, ez? Eta nik ez pau irazten hau ez zio jokatuko eta nik oso gauza kaskek entzutzen duen bakzu, nik zirrei badakat, asadore bat, eta eto esan diete, auto esan ditik eta auto bat, eta bakzu nik mundu guztia esan dizuke toki askote iztenak, eta entzutzen dituen ologo gauzak, eta beno, ez zira ondo iruditu ez, hori irazi behar zionik eta galdu behar zionik, hor diru gotata balema daude, aurre egon behar dula ez, aurrea o atzio betara seinari galdu. Eta hitza gutxi. Hoiz izan nahi nuke. Ja, beraz apustua jokatuko da, Bai. Ni aurreiteko, no. Ni ez eta zehingo. Baina mina hundi hartzen, ni horrekin gauza horrekin. Eta, hoxe, bai, nik apustua joatzeko presno berte, diru gorda de botaria, guan hilota bota behar du beste miliar osatu behar du, eta, beno, ni zai egonaz berte, hile noite zartzilean. Larumatean, 55 urte, Jose Mari? Bai. Hala ditu, bai. Bai, eta Jon Irazuk zema ditu, 31? Ez da idoxe. Bai, 31. Sasoi darraka. Atzaparrak zaindu ditzala, orduan, ez da? Bai. Dela atzaparrak eta dena, gorputza dena. Jose Mari Olazagasti, benetan, eskerrik asko. Bai, zueri, eskerrik asko. Eta zorionak, ondo pasa. Bai. Bueno. Aio. Eta zu nola zaindu behar dituzu, Xabier? Nola zaindu behar dituk... Aizko eskutan hartuta, ezaimen nabidek, eta gero atzaparrabekin berriz plazatze egitzeok, eta pixkate fisikamente ondo zeok lanian jarrutia, baina urrunga posturako jorratu beraz ezkau beste atzaparrak, eta detaile txikik, diela bezain importante fisikamente ondo jartzia bezain importante diela, eta nola zaintzen dauz, nik esan? Nik intentatu izkik... Otzikara ematen dik, Bai. Oso zera itxusia zeratek. Hau azala aldengo zeak, Bai, eagutsi favorez zehari, hori, ea, hortxe, ea hor ikusi dezakegun, bai, ez? Hau da. Bai. Ez segiat. Bai, hauek, guain mintzate... Denbora berdik, eta beti entrenamentuan hasita zulu egiten mazak azal fina egiten de gero, azal fina eseition guten de berriz, eta horrek pixkanak berdik, eta leheno kanpon ibiltzen nio lanian, da guain beti makinak indazea, eta atzaparrak egiteko onena dek erraminte hiltzi eskutan. Eta erraminte eskutan ibiltzen baldime lanian, are gortzen dizki atzaparrak, baina lan zea baldimak eskugin ez ditekua, horre... Da bain zertan aritzaiz, ba? Baina basuan ibiltzen dauk egurrak inda, baina makinakin, ez lehen bezala... Basuan non ibiltzaiz? Landasetan, frantzialdian hori ibiltzak, bai, eta... Pinu botatzen eta baso garbitzen. Bai, aldatzen da danian, eta...
hor, basoko lanetan, eta leheno eskulan egitegoa, baina garo egun makina egiten dek, eta hor atzapara ez dugu gortzen. Así que, entrenamentua aizko utxien ez tegarrixa, eta soluzio bate segi berbaldin bada, behintzat aurrena, zekat atzaparak segurantzikin jutia plaza. Aurrena sendatzea behintzat. Bai, dudik ez. Eta plazatik ja erretiratu ez betirako, aizkoratik edo? Hombre, nahi galduta etzate gustatzen. Irabazitia, esaten irabazizkeo, bueno, oain behintzat utziko, behintzat aurtengo udara behintzat pasatzen, eta fizikamente oso gustuan ditxo, baina, bueno, galduta utzi horra utziko ju, baina, oandikan igual zehoze, baina ez dit joan pentsan nahi hortan, pentsan nahi hortan. Bai, digeritu beratzeko atzo hartutako, pasaria. Bai, ze atzo bukatuta berehala, hause bota zuen, Xabier Orregozok, Entrenamentutan jardun baituk eta guante eta putatxo madre bat guztekin, baina ostia, semen tensio gehiago izatek apustuko egunien da nitzei, taparrak zalduan gotare txikitza zikia, baina garlan dobli eguen da bete nino ditia, baina ostia, atzaparra hola diela, hola etzo jaurte ez guan, ostia, hola etzo jaurteik. Da, ni usteik azkeneko gaurra plazan ebai jutela, nik hausen nio objetibo eta hartu jostiarra eta... Ez dagoen meritu makala, Ostia, zagata handi egor. Arretzeko ez duk, ez? Era bat txikituta bukatuko guen, ez? Bai. Azkeneko penitentzi bat izan duen azkeneko 2-3 eurre, Eta sasoia euki barrotik eta ez libratzia. Dobleko amorrazioa horrek, ez? Doblia eta triplia eta dena, Eta, bueno, behotun esan dago hitza izatik, baina, bueno, gaur kalmaixo hartuta, bueno, ez tegorten grabia. Superatuko ju. Pentsatuko duk eta izango elkarren. Bai, oidek, garrazoia. Eskerra, mango dia. Eskerra. Eskerrik asko. Vale. Eta eskerrik asko. Vale.